suaren bueltan, historia aurrekutsua, uda on baten aurrekaria, begientzako luxua. Bota itzazu pena krisia, agintarien mezua, tradizioa jarraituz orain, iraganera pausua, gaiz denetatik libra gaitzazu, San Juan bezperako sua, San Juan bezperako sua. Urtero legez ohitura segiz, herriak elarren baten, usariota ohitura zarren, badute hainbat hastapen, ta antzinako eman diguten ezkaten, segiturnoak egiten eta suari bueltak ematen, garai bateko tradizioek urtetan eta hasieratik bileratan txondorrako urre mozten, txondorra zaintzen gautan, eta ikatza biltzen egontzien Manuel, Hautsonekoa, Antonio Iraola, Ramon Gorostizu eta Xanti Naparra, behai txalo bat eta une inguratzen egin du.